Bueno, atzaldeon eta eskerrik asko gure deialdira kasu itearren eta gure kultura terpera izan zaizte ongi etorrixak. Kultura terpe izango da, lehenengo aldaketa kafe antzoki izatetik kultura terpe izatera pasatuko da. Zergatik kultura terpe? Aurrekotan aipatu dugun bezala, hausnarketa prozesu batzuk egon die hor abian, eta hor agertzen zen, hainbat Durangarri galdetu zan jakue denbora luzean zehar, eta etxe honen helburu berriak izan behar zirela, kultura, euskara eta sorkuntza ardatz hartuta, beste 5 arlotxo landu behar zirela. Arrobia izan, esperimentazio gune izan, topagune izan, sortzaileen plaza izan eta oholtza izan. Eta pixkat sasoi baten izan dako referentzialtasun hori berreskuratzeko alegintxo bat egitea. Eta komentatzen zen, 5 ideia horrek batuko zituan izenik, ez gendun topatzen aterperekin eman dugunera arte. Kultura aterpea sortuko da, piztu, postu eta pustu. Piztu argiak, postu bihotzak eta pustu degun aterpe hau. Eta nola postuko da eta pustuko da aterpe hau? Hemen atzean daukaten lantalde honekin. Hauek ere hausnarketa prozesuetatik datoz, hori nik uste dut azpimarragarria dela. 2020an ateak itxi zirenean eta gero atzera berriz zabaltzekotan eta zelan zabaldu behar zan, erabaki barik egin zena zan Durangarrei galdetu. Bai Platereon eta gero zer prozesuak eta baita udalak emundako prozesu horretan bebai. Eta hortik atera ziren, lehen komentatu dugun euskera, kultura eta sorkuntza izango zitsuala ardatzak, eta kudeaketaren inguruan, 3 aukera zeren, erabat kanpora ateratzea, privatizatzea, kudeaketa misto bat izatea, edota guztiz pribatua izatea. Eta hartu dana da, pizkatxo bat erdibidekoa. Zergatik, kudeaketa publiko batek azkenean emuten dau babes bat. Erakunde baten babesa eta konpromisoa erakusten dau horrek, bera da jabea, berak ipintzen dau aurrekontua, eta komunitarioari ze geldite zaio, beste guztia. Beste guztia gelditzen zaio, udalak egin da bena postua izan da baliabide ekonomiko eta fizikoak kulturgintzaren esku eta herrigintzaren esku lagatzea, eta horretarako eratu da kultur maila. Kultur maila dia hemen atzean dauzkadan hau edanak, gehi beste bateron batzuk ezin izan dienak gaur etorri. Kultur maila zertarako izango da, ze lanketa izango dituan, nortzuk osotuko duten, eta ze lehentasunekin hasiko garen lanean, ibili gara lantzen bebai azkeneko hilabetietan, 70 bat pertsonak ez, partaide egon dira, horretatik 121 izan da herritarrak izan diaz, 121 elkarte, ikastetxe, akademia eta olakoen ordezkariak, beste 124 herriko elkarteak izan dira, eta 119 espanago oker sortzaileak izan dira. Orduan, uste dugu, nahiko orekatuta dagoela partaidetza eta lortu dugula aktibatzea etxe honetan interesa euki aldaben polo ezberdin guzti horrek, ezta? Hemendik aurrera esan da bezala, kultur mailak hartuko dau honen gidaritza, gero gongo da talde motorra deitzen den beste gune bat, gunearetan batez ere udaletxeko teknikariak egongo gara, kulturgintzarekin zerikusia daukenak, baina baita kultur maiko bikidebe han egongo die. Azkenean hor komunikazio kanala zuzena izan dadin alde batetik eta bestera. Eta hori, kudeaketari buruz. Piztu argiak, martxoak 3, barikua, zabalduko dugu. Zer ikusiko dugu martxoaren 3an? Festa giroan
joango dan ekitalditxo bat izango da. Kanpoko gonbidatu batzuk ekarriko ditugu, Nari edo Dei Barroso bezala, baina gero plaza potente bat izango da, bertako sortzaileak egoteko. Aitor Bizkarra egongo da, Peru Madalena eta Mikel Nuñez egongo die, Aroa Blankok parte hartuko du, Barratik kalerako neskak hemendik ibiliko die, musika eskolako ikaslean Bras Basabe bai egongo da, eta bueno, danekin nahi duguna da pizkatxo bat urte betetze egun bat, esartzea proiektu berri horri. Doainik izango da sarrera, baina bai komeniko dela aldez aurretik sarrerak gordetzea. Museoko txarteldegian edo bestela hemen egunean bertan banatuko dira. Eta komentatzeko zerekin hasiko garen, hiruan izango dugun piztu argiak ekitalditza, lauean Odei Barroso eta Broken Salat Durangarren artean beste kontzertu bat egongo da, 11an Olaia Ziarte egongo da, eta gero gainontzekoak bentzet maietzera bitartekoak edo ostiralean iragarriko ditugu. Eta uste dut nire partetik, hoize da lagitzi gora bera esateko daukatena. Irudi berria komentatzen dozta goiatzek, hauxe da irudi berria, nik amolan egin dut, pentsatuz danak ikusiko zen duela. Zer ikusten dozue? Ateak. Hori da ideia azkenean, ez? Kubo handi bat, aterpe handi bat gauza asko kabitzen direnak, baina atea zabalik daukana. Eta, askok ikusten dotzagu honen itxura, finauak direnak zuhaitz bat ikusten da, peren bat ikusi dau norbaitek, baina, hoxe izango da gure logo berria, eta gure leloa, piztu, postu eta puztu, esan bezala, kulturmaiko lanketetan aterazan lelo bat. Batez ere zabalik egotearekin eta aterpe izatearekin. Eta, ez dadila ezetza bentzet azkenengo aukera izatea, ez? Egongo da programazio estable bat, ez dakit astero egongo dena kontratatutako kontzerturen bat, edo bi asterik behin, ostiraletan larun batetan daten arabera. Gero badaude momentu honetan, udaletxak berak edo beste hainbat eragilek ekarritako beste aurkezpen asko ere bai, eta ekitaldiak, orduan, horrekin hasiko gara, ez dakit adibidez oin martxoan bertan, 18an izango dugu Andraguneak antolatutako abesti feministen lehiaketako finala egongo da hemen, 24an udaleko immigrazio zerbitzuak beka bat atera zuen iaz, 60 eta 70 hamarkadetan eta estatuko lekuetatik etorritako etorkinen edo immigrazio horren ekarpena balioan ipintzen da bena, hori aurkeztuko da, Jon Maia etorriko da hori aurkeztera, Xabiera Buruzagak ere parte hartuko du, eta gero bertako dantzari batzuekin ere egongo da, eta pixkat horrelako book trailerren lehiaketa bat ere egongo da, pixkat danetik uztartuko da bai profesionala, bai espazio aldetik erakusle gehiago bat behar dutenen lekua, eta gero bai amaterra edo bertatik sortzen dana, bai horrek noski tarte bat izan behar dugu bai. Ordu bete.